Recluta Enrique Iglesias, Feria de Arrileko tombola batean tokatu zitzaion Euskal Herrian Guardia Zibil plaza. El siguiente. Francisco Estuardo, presente. Recluta Francisco Estuardo, primera fila de infantería. Perejilgo gerran, hautz batek eraso eta hortzak galdu zuen. Recluta Juan y Medio, alias Mota, banderia bera baino espainolagoa. Recluta José Tomás. Recluta José Tomás, alias El Sabio, txikitan liburuz betetako marmita batera erori zen, eta ordutik den dena daki. Recluta Joaquín Pajín, primer travesti del cuerpo. Y el menda. Sargento Josua Jon Maiz, Petronorreko kumunak garbitze zituen, baina hauetako bat ataskatu zuenez, rangoz jeitsi eta arrezkero sargentoa da. Bueno, klasekidea, dakizuen bezala, Euskal Herria independientea da, eta asuntoa daukagu berde. Ditugu bi aukera, Espainiar aldegi, edo Euskal Herrian integratzen zaiak. Galindorekin luze eta zabal aztertu ondoren asuntoa, pentsatu dugu integratzen zaiatzea dela onena. Eta horretarako bideri egokiena, persolarismoa dela uste dugu. Bestela begira Jon Maia Joria, zer euskalduna, Bueno, inor baki zer den persolarismoa? Verda. Estos no son los que levantan piedra. Juan, Eferi, levanten, Eferi eta levanten. Ahora es el mismo cazondeo. Ojoni, hombre mía. Hostia, siempre igual con este chaval. ¿Puedo sentar? Sí. Bueno. Egin beharko du aurrera, eta persolarismoa pizka de aztertzen hasi. Bueno, inor badaki zer den zortziko xiki? Yo ya sé quién es ese. Ese es José Miel Intueta con cajaronas así hay música. Francisco Estuardo. Ari Estua esan dizu. Hori zen, laskosiki, joder. Honesto zabales. Bueno, ikusten dut, ez daukazela ni puta idea, beraz, hasiko gara gauza simple batekin. Errima. Maiten hau? Ez no maiten. Maiten hau gozio. Bueno, hau da, egainaren metodologia. Nik ere zuen oso ondo ulertu, baina simple. Jarriko dugu, bi. Beraz, honekin nahi du, zuek esatea, biz bukatzen diren hitz guztiak errimatzen. Adibidez, atzo kontrola jarri genuen lekua, Mandubi! Venga, hau izoltatzen. Bi, oso ondo. Esto ya me lo sé, ahora viene Iru. Resulta Juan y Medio, aurrera. Aurrera, zekan dizu. Makurto turba burua,
baina ekinaren poderioz, batzuk bederen zerbait ikasi zuten. Bueno, uzi dut errimekin oso gaizki, oso gaizki. Eta gaur hasiko gara, apurzo bat, bertsolarizaren historia aztertzen. Jakin nahiko nuke, orain artean izan diren, Euskal Herriko bertsolari zapelketako zapeldunen izena. Nola nima zena? Venga, Joseto, ofa! Hogeita hamabostan, Bazarri. Zorai! Hogeita hamaseian, Zirrita. Izen! Hirurogeian, Bazarri. Zorai, segi! Hirurogeita bian, hirurogeita hirurogeita zazpian, Urtarride. Venga, segi! Larogean eta larogeita bian, Amoriza. Larogeita zian, Lizazo. Larogeita bederatzian, Lonpategi. Larogeita hamairuan, larogeita hamazazpian, 2001 eta 2005an, Egaña. Eta 2009an, Mael Lujabio. ¡Viva España! Oso ondo, Joseto, nik igual cuando cante, nik bezala, Oso ondo. Bueno, oso ondo, zaldizut oso ondo. Vale, nekoa da. Bueno, segi egingo dugu, zu mesedez Joseto iziteko, ziduzu argi, dena oso ondo dakizula. Oso ondo. A ver, beste galdera bat. Zein da, gaur eguneko Berzozale elkarteko lehendakaria? Nik dakit, da nire aita. Soy compañero. Es un compañero, ya me habéis oído. Eta, Joaquín, arrazoi duzu, aurreko bat, gizonari oso bazaldu zinen. Bakatu, nire gizonari naiz. Ikusten dut, historia zero. Beraz, berzo batzuk nabestu behar. Enkarriko dugu mikrofonoa, erdiran. Venga. Hasi prestatzen guztiok, zerzakin zein egituko diete. Recluta Enrique Iglesias y Francisco Estordo, venga. Aurrera. Vale, mikrofono erdiran. Venga. Francisco, a ver, atzo luze eta zabal pentsatzen aritu ondoren, gai zoragarri bat okurritu zizkoa. Zuebiok, bi gazte zariz. Aspaldian ligatu barik zagoziela eta ligatu nahian zara bizi. Hasi neskagazkiei laudoidoka. Barkatu, gai hau, mila bederatziehun eta hirurogeita hirugarren urteko urriaren 28an, Gernikan azken astelena zela baliatuz eta feria zela baliatuz, azukarro, Lizazo eta Zampuni jarri ziren Bazkalondoko zaioa amaizean dela. Hola! Joseto, zauak eta guzti jodizkizute, baina zuki uste duzu hori zetorrela kuento? Aipamen bat, zer guzti. Aipamen bat. Juan! Levante, bizio! Ikusi duzu, entzun duzu zer egin duen Joseto, que parezca un accidente. Venga. Eta serio, izan duzu azkia ja honezkero, bazarrete. Izan duzu azkia hogeina topla pentsatzeko, bera kantura, predio, venga. Aize muchacha ederra, aize turdize izterra, ainatu aldegu, kuartelen dugun bunkerra. Aizer nolako titiak, jango nituzke guztiak, zuri begiratutanik, kantzotzio guztiak. Aize nolako la rosa, aize neska baia moza, jatorra baina hoean, katxonda eta zikinoza. Askura badezu txotxon, satoz nerekin alkoltxon, guztauna jartzen didazu, tan gordo como un salchichon.
hobeto, bestea okerrago. Egun hauetan zehar, hainbat gauza ikasi zituzten bertsolaritzaren inguruan. Errima ezberdinak, bertsolaritzaren historia, eta baita bapateko bertsoa kantatzera ausartu ere. Beraien neurrian beti ere. Baina dena ezin da ikasi teoria. Gelan ikasia, kalera eraman nahi izan zuten hobetzeko. Eta bertako herritarrekin hartu emanak sendotzeko. Kontrol batzuetan praktikatzen erabaki zuten. Zein tokatuko eta Silbeira eta Uranga inoxetik bueltan. ¡Alto! ¡Hostia! Como siempre la he cagado. ¡Hombre, Javier! Venga, va, Joseto. Ez dakizu zein den hau? Bueno, hau Javier Silbeira dugu. Lezaka jaioa. Euskal idazle eta bertsolaria. Nafarroako 7 zapen dituen arren, 6 bakarrik ditu etzea. Bat publikora botaztuela. Bestea zein da, Joseto? Bestea berriz, Jokin Uranga izuzkiza dugu. 1980an Azpeitia jaioa. Egun, Zarrantza tabernan bizi da. Ema dakitu, Joseto, baina aquí beharko dugu protokolari egiten, ¡salgan del coche, por favor! ¡Vamos! ¡Dispérsense, por favor! Vamos a proceder con el control de drogas y alcohol. Dirigido a Silveira. Me hacer el almuerzo, Silveira. Bueno, garbi dago positibo eman dutela, baina gu aldatzen ari gara Guardia Zibilok, eta froga bat egingo dizuegu. Oda, berzo zaio bat egingo dugu eta ondo abesten baduzue jarraitzen utziko dizuegu. Vamos! Joseto, hasi kantatzen. Javier Nuntizato, mozko razagoz, kontrolea positibo, kagatu duzu berriro. Inoxen batzen paranda, anaurkitu non Uranga. Boska eta patxarana, bukatu genuen dana. Eta Urangan bizitza, beti parrandan zabiltza. Horrelako lagunekin, gaizki zabiltza zuiokin. Silbeirarekin perfecto, zuekin baino hobeto. Ze hostia hemen oendik, alde aizue hemendik. Mutiko lozagabea, ni naiz autoridadea. Emaiguzue aukera, oain bertsolaria gera. Beti ematen elburra, txakurra, beti txakurra. Tontogi eaiz Joseto, bertsolari izateko. Ezaren jardun gaizki, beraz guk honekin azki. Jokin besterik ezean, apuntau palmarezean. Pikoleto desgraziaue, ez diagizurrauko gaue. Goazemak arro, renta zarza babirago. Muy bien, señores. Podemos seguir. Pasen buena noche, señores.
euskal ezaugarriak. Esate baterako, arropa, janzkera, itxura, ibilera, honela eboluzio ditu.